Sozietaten kasuan gauzak zehar aldatzen dira. Sozietaten kasuan titularitatea bazkiren artean banatzen da. Zarrera modura esan behar dut lurralde kapitalistetan bi kodi zibil berizten direla. Batetik kode latinoa eta bestetik kode germanikoa. Kode latinoaren txat, sozietatea kontratu edo itxarmen bat da non pertsona batek baino gehiagok dirua ondarea edo lana jartzen duten etekinak dirutan ateratzeko eta banatzeko helburuz. Kode germanikoaren txat berriz, sozietatearen zentzua hain zabala, elkartearen kontzetua bera ere bere ganatzen duela. Kode germanikoak ez dio sozietateari eskatzen, irabaziak dirutan ateratzea. Beraz, kode latinotik kanpo gelditzen dira kooperatibak, mutualitateak eta horrelakoak. Kooperatibek kapital aldakorra eta egitura eta kudeak eta demokratikoak izaten dituzte. Pertsonak era librean bazkiretzen dira ekimen industrialak naiz bestelakoak garatzen dituzte. Eta irabaziak sozietatearen beharrei erantzun ondoren bazkiren artean banatzen dira egin duten ekintza kooperatiboaren arabera. Kooperatiba bat osatzeko gutxienez bost bazkide behar dira kooperatibetan bazkide guztiek eskubide berdinak dituzte. Bazkide izateko, sozietateak erabakitako aportazioa egin behar da. Kooperatibak, kooperatiben legeak arautzen ditu eta izaera juridikoa izateko kooperatiben erroldan izena eman behar dute. Nik kode latinoak arautzen dituen sozietatea zitzegingo dizuet. Kode latinoaren zat bidira sozietateen oinarrizko elementuak. Lehenengo elementua, fondo aman komuna izango litzateke. Fondo aman komunak bazkidea bakoitza, bazkide guztien artean banatuko den aportazio bat egitera behartzen du. Eta bigarren elementua, irabazi haman komun banagarria deitzen den alortzeko saiakera izango litzateke. Irabazi haman komun banagarri hau, bazkideen artean banatzeko, naiz helburu benefikoa bultzatzeko erabil daiteke euren helburuagatik eta arautzen dituen legearengatik sozietateak bitan banatzen dira. Sozietate zibilak eta sozietate merkatariak. Legezko araubideari behatzen badiogu sozietate zibilak edozein modutan era daitezke eta ez dute derrigorrez izena eman behar merkataritza erroldan. Gainera, ez daude behartuta merkataritza liburuak betetzera. Denok ezagutzen ditugu erreala eta alabez futbol taldeen kasuak. Hasieran, sozietate zibilak ziren, gaur egun berriz sozietate merkatariak dira.